Kaixo, ba, Arkaitz Kano naiz, idazlea, letragilea eta baita ere komiki gidoilaria, noizean behin, eta gaur lehen gutunak saiora etorri naiz, ba, gutunen alderdi idatziari buruz jardutera. Badakit alderdi filmikoa eta landu dela orain arte, baina nire zeregina izango da gutun idatziaz jardutea. Eta hain zuzen ere gutunak zer dauka, ba, gutunak dauka batetik badela espazio bat pribatuaren eta publikoaren artean mugan dagoena. Ze poema bat leku edo plaza edo esparru publiko bat da. Ha, poema bat idazten da ez norbere sentimendua garrantzitsua direlako poetarenak, baizik eta irakurleak plaza horretan topatu dezan ahots bat edo oihartzun bat, ezta? Gutunen kasua diferentea da. Gutunen kasua da bi personen arteko elkarrizketa pribatu bat. Orain, egia da momentu batean gutun asko argitaratu egiten direla. Edo bietako batek erabaki dezakela argitaratzea. Eta orduan esparru pribatua zena bihurtu daiteke publiko. Eta horrek ematen die halako bitarteko generoaren itxura, ez? Genero epistolarra da nahasketa bat. Gutunetan hitz egiten da asko kontu pribatu edo domestikoei buruz. Dela kontu hartze, dela maitasun, dela hainbat kontu. Baina baita ere hitz egiten da gutun oso ezaguna daude, ba, Rilkerenak esate baterako, poeta gazteari zuzentzen dizkionak, hitz egiten da baita ere aholku ez? Aholkuak eskatzen dizkio batak besteari eta aholkuei buruz hitz egiten da. Orduan badago zerbait filosofikoa, badago zerbait morala, badago zerbait aholku ematekoa, baina badago baita ere zerbait oso domestikoa, ez? Hitz egiten da osasunari buruz, diruari buruz, gauza praktikoi buruz, eta nahasketa hori bada zerbait oso berezia gutunari dagokiona. Gaurko ariketa izango da gutun batetik abiatuz, gutun horri erantzutea. Eta erantzun horri erantzutea, eta beste erantzun horri erantzutea. Baina, ez hori bakarrik, bueno, estrategia bat landuko da, talde dinamika bat izan dadin, eta izan daitezen gutun horiek taldean idatziak. Baina horretaz gain, badago asmoa, hori dena filmatu eta ikusteko zer prozesu erabiltzen dugun gutun hori edo email hori idazten dugun bitartean. Ze askotan emailetan interesgarriagoa da ezabatzen dugun hori eta ez bukaeran geratzen dena. Za? Kafkak zioen gutunak idaztea zela mamuen arteko elkarrizketa bat, ez bakarrik jasotzen duena da mamua, baizik eta norbere mamua rekin egindako elkarrizketa bat. Eta esango nuke, bai, emailen eta sare sozialen areagotzeak eragin duela mamu izaera hori are nabarmenagoa izatea Kafkaren garaian baino. Eta gure mamu horiek aztertzea da gaur kontua, eta gure mamu horiek zer ezabatzen duten eta zer paperaren gainean uzten.